Egun angustioi, bueno, botoen aldetik EAJ eta EH Bilduren artean berdinketa dago 27 jarlekura, PSE eta gainontzeko alderdiek ebatzi beharko dute lehen presidente ordetza norentzat izango den, beraz, zer espero duzu honen baitan? Bueno, hasteko ez dira gurekin harremanetan jarri, deigarria da, ze hauteskunde kanpainan entzuten genuen EH Bilduk zeukala gugen eukala jende izkutu bat, eta orain demostratu inda, bueno, eurak direla agente izkutua dutenak, ze dana lotzen ari dira eta dana dosten ari da ba, lau pareten artean, gurekin kontatu gabe, gogeta zazpi lege biltzarkide ditugu, EAJak bezala, eta bueno, horren gainetik pasatzen ari dira, ez? Egia da, bueno, askotan igual adierazi da, gu bi izango ditugula, bi kide izango ditugula mailan, eta ez digute zer oparituko, zan nahi dut, erreglamenduaren arabera eta bosketak antolatzen diren moduan, guri babikide dagozkigu, hau da, bigarren lehendakari ordea eta bigarren idazkaritza. Eta hori ez da autoeskunden amaitzen isla. Autoeskunden amaitzen isla guk uste izan beharko litzatekela, ba, lehen lehendakari ordetza hori izatea eta hori errespetatu ez. Zeguk ere uste dugu eta bueno, aitortzen dugu eta nortzen dugu EAJak gu baino boska gehiago dituela, naiz eta legebiltzarkide berdinak izan, eta presidentzia eurentzat izango da. Baina, segurazki esan bezala, nola dana lotzen ari dan ba, lau pareten artean, segurazki adostuko dute lehen lehendakari ordetza ba, PSE-ri ematea. Beraz, honen baitan antolatzeko elkarrizketaren bat izan da, edo... Ez da ezer egon. Ezer. Ez da ezer egon. Egon dira elkarrizketa ba, simple batzuk gauza teknikoak ere bueno, antolatzeko, normala den moduan, baina ez da ezer politikorik lotu, ez da horren inguruan ezer itzegin, ez aigu ezer proposatu. Beraz, dinot, gaur atarako duguna pleno honetan, eta izango ditugun maiki ideak izango da herriak amen jarri gaituelako. Ba, jakineko genuk ere horre mailaren baitako elementua izaten dela, ba legebiltzarreko bizitza bertan erabakitzen da, talde parlamentarioen lekua, diru ekarpenak edo tapulegoen baitako elementuak, halako elementuen baita nola baiteko erabakirik hartu da edo horiek geroxago helduko dira. Ez, oraindik ez, oraindik atzo egin genuen legealdi honetako azken maila, datorren astean egingo dugu legealdi honetako lehenengo maila eta hortik aurrera jungo gara balotzen gauza teknikoak eta antolatuko dugu legebiltzarra. Bozera maile batzarra ere egongo da gauzeiek erabitzeko, erabakitzeko, baina momentuz ez gaude horretan. Ba, zentzu horretan akaso elementu deigarrietako bat ere badena talde mistoak nolako osaera izango duen, horre bat egingo dute, bai Boxek eta baitare Sumarrek ordezkari bana alderdi bakoitzetikan, eskatu ere egin da, euren bulegoak banatuta gotea, Sumarrek okerrez banago esker hori egin du, pixkat nola ikusten zu testu inguru hori? Bueno, nik uste legealdi zaila izango dala ba, zentzu horretan, ez da talde mistoa erreza izango, antagonikoak dira, eta bueno, beraiek antolatzeko inbeharko dute erreglamendu bat, eta ez dakitados jarriko diren ala ez, baina bueno, guk autoskundeka gauan ere esan genuen ordezkatuko ditugula, ba, geratu diren boska hoiek ba, ordezkaritza gabe legebiltzar honetan gu ere ordezkatzeko. Eta, bueno, pasaren legealdian kordoi sanitario ere egin genuen Boxekin eta zentzu horretan jarraituko dugu horti mugitu gabe. Horri buruz ere, Boxen baitako kordoi sanitario hori buruz zerbait hitz egin da? Ez momentuz ez. Gauzaiek, bueno, hitz egingo dugu emetik aurrera, dinot, atzo egin genuen azken maila, azken gauzak lotzeko eta isteko, eta emetik aurrera, maikide berriekin, ba, gauzaiek ere hitz egin beharko dira. Horra adibidez, Katalunian, hauteskunden testinguruan baldin bada ere, hainbat akordioek sinatu ohi dute, publikoki, ba, ultraeskuina frenatzeko akordio bat, alakorik Euskal Autonomia Erkidegoa eta Euskal Herriarentzako nola ikusiko zenuke? Bueno, pasaren legealdian egin genuen, baina dinot ez da bakarri gure borondatea, guk garbi dugu kordoi sanitariori ultraeskuinarekin eta Boxekin kasu hontan egin behar dala eta hala egingo dugu, baina ez da
dakigu zenolako jarrera izango duten beste maikidek, bueno, gero erabaki batzuk hartu aldira, baina gogoratu behar da ere, pasaren legealdian erabaki batzuk hartu genituela eta salatuak izan ziren boxeren aldetik, eta bueno, ba, erabaki batzuk atzera bota ziren. Baina gure esku dagoen guztiak ordoi sanitario hori egiteko jarriko dugu mahai gainean. Gaurko eguneroko honen baitan, agendaren baitan, barkatu, eguneko elementua ere izango da, ba, Eusko Jaurlaritzako jarduneko gobernu kontseilua egongo dela. Honen baitan, deigarria da, goizeko 10:00 izango dela hau, gaurko osaera bilkura bezala, honek atentzioa deitzen dizu? Bai, ze EAJ-aren barnean, badaude bi legebiltzarkide, momentu honetan naiz eta funtzioetan egon sailburuak direnak, eta deigarria da ordu berean gobernu kontseilloa deitzea. Ez dakit bi hoiek egongo direla lakuan edo egongo direla hemen, baina bueno, nik uste gaur denok hemen egon behar garela, zeheratzen da plenoa eta llamamiento hori egiten da eta hartu behar dugu gure serlekua. Ez dakit, nik uste froga da ere nola egiten ari diren gauzak, ez? Nik uste EAJ-ak eta PSE garbi daukatela kontrolatzen dutela ja orain funtzioetan dagoen gobernua, eta kontrolatuko dutela ba etorkizunean izango dugun gobernua, eta bueno, ikusten dugu zenolako garrantzia ematen dion ba hori, gaur duguna, ez? Adibidez, gaur dugunari. Baina bueno, hori esan genuen, ez dut esan oraindik zer ingo duten herritarrek eman dituzten boskekin, ez dute argi izan zer ingo duten, ez dute argi izan nolako gobernua osatuko duten, baina garbi dago betiko gauzak eta betiko moduan antolatzen ari diren dana, ez? Guk ez, beti esan dugu, bueno, momentuak eskatzen digula beste gobernantza eredu batzuek, kolaboratiboak, eta eurek gobernu eta osaketa baztertzaile bat egiten ari dira, eta hori ez da hain zuzen kanpainan esan zutena. Guk etortzen gara ona, gu etortzen gara ona, kanpainan eta kanpaina ustean adierazi ditugu konpromisu, ez promesa, konpromisu guztiak betetzea, izan gobernuan, izan edo egon oposizioan, eta hala egingo dugu. Horren baitan ere EH Bilduren proposamenetako bat bazen autogobernu ponentzia legegintzaldiko lehen hilabeteetan aktibo egotea, nolako aldarrikapena dago? Bueno, guk beti esan dugu oinarri ba potente bat dugula, orain dela urte batzuk onartutako oinarri eta printzipioetan ba hori ponentzia hori, dokumentu hori, akordio zabal bat egon zan, eta nik uste orain baldintzak badaudela berriro ere ba hori berreskuratzeko, eta bai konpromisoa ere adierazi dugu eta hala egingo dugu, proposamena aurkeztuko dugu, zen ikuste, bueno, inoiz baino parlamentu abertzalegoa daukagun, eta hori aprobetsatu beharko litzateke ba ponentzia hori berriro ere sortzeko. Ez daki gai izango diren kasu hontan EAJ-aren kideak ba horren inguruan zerbait adosteko, ikusita bueno, PSE-rekin batera egingo dutela dana, Horre, uzter daukagun legegintzaldi honetan lege kopuru zabala adostu da, batez ere azkeneko urte honetan, beste urtekin alderatuz gero, zer espero duzu legegintzaldi berri honetarako? Horrela aktibitatea egongo da azken urte honetan bezala, edo akaso lehenbiziko urte hau apalagoa izan daiteke? Ba, hori eurek esan beharko dute. Normalean gobernu osatzen denean eta gobernu programa kakotzen artean, zestekin programa izango duten, ala ez, euren proposamena aurkezten dutenean, ba, hor zerrendatzen dituzte hainbat lege proiektuak, eta asko eta asko ez dira betetzen, asko eta asko gondira hemen, ba, 4, 8, 12 urte egin gabe, eta hori euren borondatea izango da. Baina gu talde
bezala ere, izango dugu aukera legealdi guztietan egin dugun moduan, lege proposamenak aurkezteko, eta gure agenda legegilea ere, ba, proposatzeko, ez? Beste gauza bat da, ia pasaden legealdian gertatu zen moduan, rodilloa ere aplikatzen duten ala ez, gure lege proposamenak aurrera juteko ala ez. Baina guk ere aktibitate hori egingo dugu, ze gainera, ba, gaude ganbara, bauri legislatibo batean, eta hemen legeak ere egiten dira, naiz eta kontrolplenoak eta legezbesteko proposamenak egin, eta guzti hori, ba, hori ganbara lege gilea da, eta aurkeztu beharko ditugu lege proposamenak, eta ingo dugu. Hor, aipatzen zenuen rodillo hori, aurreko lege gintzaldean, Elkarrekin Podemos bazegoen, horrek ere eragin zuen, ba, beste eragile batekin, ba, batzutan ezberdinen arteko akordioak egoten zirela, zentzu legegilean joko gehiago zegoen, akaso legegintzaldi honetan kontrako hartan liteke rodilloa gehiago aplikatzea gobernuan direnek? Bueno, rodilloa egia da, orain ere guk ere legebiltzarkide gehiago ditugula, ja, jotak bezala. Rodilloa naiz eta mairu legebiltzarkide izan, ja, naiz eta 30 zenbakiak ematen badietele, ba hartuko dute eta jarriko dute rodillo hori mai gainean. Egia da kolore ezberdina dauela hor sumarren aldetik, eta berak aukeratu beharko du ia eskuinarekin dauela edo ia ezkerrarekin dauela, eta hori joango gara ikusten legealdi osoan, ez? Gaur bertan ikusiko dugu lehenengo botazioetan, mailan eratzeko momentuan, eta metikarroera ere, ba, ikusiko dugu ia hori sumarreko kideak ba aukeratzen duen ezkerreko bankada edo eskuineko bankada eta gobernua, ez? Guzti horiekin gelditzen gara, Eva Blanco, EH Bilduko hautetxia, eskerrik asko izanetan gurean izateatik. Eskerrik asko guztioi eta egunon. Ba, mila esker.